Nahi zuenen, orduan, gaurko bilera hau, egin dugu bilera bat eragile diferenten artean, eta azkenean bileran eskutik nahi duguna da estrategia bultzatu Gipuzkoan, ja modu zabalean, eta da azkenean zaintza ekosistema lokalak bultzatzea lurralde osoan. Eta horretarako esperientzia aurreratu dauzkagu, eta bileran bertan, Foru Aldundiaz aparte, egon dira baita ere Donostiako, Pasaiako eta Usurbilgo alkateak eta zinegotzea baita ere arlokoak, eta baita ere adinberriko arduraduna Rakal San Sebastian. Bilera honek azkenean egiten duena da bildu herri bakoitzean gauzatzen eta egin izan diren esperientzi piloto aurreratuak, eta alde batetik nahi duguna da esperientzi diferenten arteko harreman hori eta interkomunikazio hori jorratzea, eta helburua izango litzateke praktika honek edatzea lurralde osora. Ikusten dugu ja esperientzi batzuk oso bigarren fase batean evoluzio oso aurreratuan daudela, eta beraz hor ikasgai asko daukagu, eta horietan jorratzea da azkenean estrategia honen helburu horren muina ez. Gero esan, guk Gipuzkoan badaukagula zaintza eta zaharren pertsona adinekoen zaintzaren eredu bat. Eredu horrek oinarrian daukana da hirugarren sektore oso potente bat. Irabazi asmorik gabeko elkarteak daude, hor eragile batzuk urte askotan pisu handi daukatenak arlo horretan, eta erakunde publiko eta gizarte eragileen arteko kolaborazio horrek gauzatzen du eta tajutzen du gure sistema Gipuzkoan. Eta garbi daukaguna da, pandemiak eragin diola sistema horri, bere ahuldadeak eta bere indarguneak adierazi ditugula, guk garbi daukagula Gipuzkoan sistema horrek duela etorkizuna. Azkenean, gizartetik datorren indar honek, erakunde publiko honekin, gure erakunde publikoekin elkarlan horrek, benetan daukala etorkizunerako indarra, eta beraz, sistema horrek evoluzionatu egin behar duela hainbat ezaugarrietan eta hainbat hildotan. Zein da hildo bat? Bata da komunitatearen aktibazioa. Guk uste dugu, gizarte politika zaintza horiek eta batipat persona horiek etxean zaintzeko, ez dugu ahaztu behar, gure inkesta baten arabera, pertsona zarrak esate dutela Gipuzkoan 80% etxean bizi nahi dutela. Beraz, 80% horri bidea emateko, estrategia egoki bat eduki behar dugu etxean modu duin batean zaintzeko. Orduan, hor, badago gizarte behar bat, nahi bat, eta horri erantzunez, komunitate osoa implikatu beharra daukagu. Azkenean, esaten zuen Aitziberrek bere interbentzioan, Donostiko zinegotziak Aitziber San Romanek, zaintza balio publiko badala, beraz, danak implikatzen gaitu dela, eta ni hor guztiz ados nago kontzeptu horrekin. Danak erakunde publiko eta gizarte eragile eta hiritarrak implikatzen gaitu, eta komunitate hori aktibatzea guretzako funtsezkoa da. Eta gero, baita ere, eredu bezala, transizioen barra daukagu, pertsona ardatz bezala ipinita. Pertsona ardatz izango den eredu bat lantzea funtsezkoa da, azken urteetan luze horretan dihardugu, adibidez, egoitzetan, bai Usurbilgo egoitza martxan dagoena, bai Pasaian adinberrik egingo duena, bai Irunen Arbes, orain Gipuzkoan martxan dauden egoitza berri guztietan, pertsona ardatz hartuko da eredu bezala, inkluso arkitektoniko ere egoitzetan. Beraz, hor transizio bat egiten ari gera egoitzen ikuspegitik, baina nik esango nuke beste atal guztietan ere kontzeptu berdinak hartu behar duela lehentasuna eta zentralitatea. Esan, gero baita ere, komunitatea aktibatzeko esperientzi batzuk aspalditik dauzkagula Gipuzkoan. Lehenengoa, nik buruan daukadana, Gurutze Gorria jarri zuena portal solidario izeneko bat 2005an, horrek soka luzea izan zuen. Gero horri inspirazio hartuta, gero bizilagun sarea jarri genuen martxan 2017an, etxean bizi 2017an baita ere, hori ere komunitate aktibatzeko bidea bada. Eta baita ere adinberrik babestutakoa, eta okeraz alemanago Pasaian bertan ere esperientzi bezala dagoena, Auskor, bat pixkat persona Auskorren, zaintza komunitario bat martxan jartzeko baita ere bideak. Beraz, esperientziak dauzkagu bata besteen ondoan desente herrietan,
Eta guain, helburua izango litzateke, guzti horrek edukitzea ja edapen bat desente sistematizatua lurralde osoan. Horregatik jarri dugu sarea hau martxan, esperientziak trukatzen ditugu, adin berri jartzen dugu baita ere, zerbitzuan bide horretan, eta fundazio ez dela, eta dauzkagun baliabideak, eta hor dago nodoa baita ere, adin berrien inguruan hortarako aktibatu, eta beraz, guretzako behintzat izango litzateke funtsezko eta lehen mailako erronka bat, ez? Esperimentazio horrekin jarraitzea, baina batipat foru aldundien ikuspegitik. Hori sustatzea, gertu egotea, ezagutza jasotzea eta lurralde osora edatzea. Hori da helburua. Eta, laburpen, korte bat emateagatik baita ere gazteleraz, para nosotros es fundamental que se produzca la activación de toda la comunidad para el cuidado de las personas mayores. Esas personas mayores que en un 80% desean vivir en su propio domicilio y para responder a esa necesidad es importante activar al conjunto de la comunidad, las instituciones públicas, la sociedad organizada, el tercer sector social, pero también las tiendas, las farmacias, evidentemente todo el ámbito de la comunidad, el propio barrio, ¿no? Activar todo ese potencial comunitario para que se desarrolle un cuidado que tenga a la persona como eje fundamental y que active al final el conjunto de la ciudadanía, porque estamos hablando evidentemente de un valor público. El cuidado de las personas y el cuidado de las personas mayores o las más vulnerables es un valor público que tenemos que compartir todos y todas. Hori izan, pixkan nire sarrera edo eta hortik aurrera Eneko giba hartuko ditza. Eneko? Nik oso labur, zeren diputatu nagusiak gehientsuena esan du, ez? Gaurkoan aukera izan dugu, erakunde ezberdinen artean, Udal eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren artean, kezkatzen gaituen eta okupatzen gaituen gai baten inguruan hitz egiteko eta elkarren artean ditugun proiektuak elkarbanatzeko. Nik esango nuke zaintzaren inguruan, gainera, eta hori diputatu nagusiak ondo esan du, egunerokotasun osoa duen gaia da, orain inoiz baino gehiago, horrela zetorren denagotik ere, eskema aldaketa baten aurrean gaude, erakunde guztietan, beste planteamendu batzuk sartzeko nahiarekin eta asmoarekin gaude, pertsona erdigunean jarrita, dudarik gabe, eta horretorri gera, padapad, Donostiako udalak gai honen inguruan daukan bere ekarpena egitea, eta beste esperientzia horiek ere entzutera eta horietatik ikastera, ez? Guk ibilbidea honetan eta proiektuetan sartu gabe gauza batzuk ikasi ditugu, eta horiek behintzat plazaratu nahiko nituzke. Lehenik eta behin ikasi dugu diputatu nagusiak esan duena, ez? Zaintza badio publiko bat dela. Hau da, erakundeek eskaintzen dugun zerbitzu bat izatetik asko zaratago dijoan gauza dela, eta horrek eskatzen du erakundeek eta komunitateak, edo erakundeek komunitatearen parte gara ere, baizik eta komunitateak oroar horri erantzun integrala ematea, ez? Guk gure buruari galdetu diogu askotan zein dan gure papera erakunde bezala eskema berri horretan, eta erantzuna ere badaukagu, ez? Jostunaren papela dela. Hain zuzen ere, zaintzaren inguruan egin beharreko eraldaketa horren baitan, sarea sortzea dagokigu, komunitate aktibatzea esaten du diputatu nagusiak, sarea sortzea dagokigu, eta guk erakunde bezala, zerbitzuak eskaintzeaz gain, jostunak izan behar gera sare hori sortzerakoan. Decía muy brevemente, ¿no?, que lo que hemos venido es a compartir experiencias sobre lo que está siendo una cuestión, la de los cuidados, que en este momento está de plena actualidad por circunstancias evidentes, pero ya lo venía estando desde hace mucho tiempo. Y lo estaba porque estábamos todos y estamos todos inmersos en una reflexión y en un replanteamiento de lo que es nuestro papel como instituciones de cara a lo que son los cuidados, ¿no? De ser, no sé, prestadores de servicios, creo que tenemos que pasar a ocupar otro papel, y esa es la experiencia un poco que hemos venido a compartir desde Donostia, en la que vemos claramente que esta es una cuestión que afecta a la comunidad y que, por lo tanto, nuestro papel, además de prestar servicios, sobre todo debe ser el de saber tejer esa red social que es la que nos va a permitir transformar lo que es la política de los cuidados, ¿no? Yo creo que
Esa es nuestra principal aportación, aparte de proyectos concretos que hayamos podido compartir en esta reunión, y creo que tenemos que seguir colaborando precisamente para transformar el ámbito de los cuidados a una nueva realidad y a un nuevo esquema que supere esquemas pasados. Tanera aldetik besterik ez, Izaskun, usted zure txanda da. Esto un poco alto, ¿no? Bueno, Pasaia está desarrollando diversos programas experimentales innovadores de apoyo en el domicilio a personas con situaciones de fragilidad, de complejidad y de dependencia. Los mayores, no cabe ninguna duda, que son ante todo personas y más allá de sus necesidades sanitarias y/o sociales, deben ser atendidas desde un concepto de dignidad y bienestar físico y emocional. Para avanzar en esta dirección, todos los expertos coinciden en que para ello lo mejor es el entorno habitual, su vivienda habitual, su entorno social habitual. Los proyectos que hoy en día tenemos en marcha dentro de ese marco general denominado Pasaia Herri Lab tienen un objetivo común, y ese objetivo es mejorar la calidad de la atención en el entorno de vida habitual de los usuarios. Como digo, en su propia vivienda y con su entorno social más cercano. Se trata, en definitiva, de investigar sobre las fórmulas más eficaces, más eficientes y humanas para que todos los recursos, tanto los sanitarios como los sociales, lleguen a esas personas y a sus entornos de mano de los profesionales, sin olvidar los profesionales más cercanos, como son las cuidadoras. La creación de las condiciones necesarias para desarrollar esos ecosistemas exigen investigar a nivel local, con una labor lo más cercana posible a los usuarios y a sus familias. También no cabe duda que la implementación de esta estrategia implica cambios y readaptaciones en todos los niveles, pero sobre todo en el nivel local. No cabe ninguna duda que ello supone una carga de trabajo adicional para los servicios sociales municipales y también para los servicios sanitarios, pero también constituye toda una oportunidad para la reflexión y para el aprendizaje. En Pasaia ya llevamos tiempo trabajando en ello y comenzamos haciéndolo junto con la Fundación Matía en el proyecto Etxean Bizi, que en este momento ya estamos en la segunda fase. Estamos con el proyecto OK en Casa, con el proyecto Auskor, destinado a la soledad y a la prevención de la fragilidad, Adinkide, que es un programa complementario de Auskor, pero en el ámbito comunitario, y Agase. Constatamos, sin ninguna duda, que el camino recorrido hasta la fecha nos demuestra que es posible y necesario que trabajemos activamente desde la construcción y desde la escucha mutua, favoreciendo todos aquellos espacios de encuentro que nos lleven a intervenir de una forma más eficaz en todas esas situaciones de fragilidad, de dependencia y de complejidad. En definitiva, la prioridad es siempre la persona mayor, la prioridad son nuestros mayores y, desde luego, respetar su autonomía y contar con su participación es imprescindible para este tipo de proyectos. Bueno, eguardion. Usurbilen zaintza eredu berri bat eraikitzeko modu kolektiboan parte hartze prozesu bat abiatzera goaz edo abiatuta daukagu. Nik askotan esaten dut osasun larrialdi honek, pandemia honek, agerian edo sistema bera biluztu duela, agerian utzi dituela inoiz baino gehiago sistema honen hauskortasunak, arrakalak, miseriak ere, zelofanak ere, eta beraz, ze importantea den sustraitik heltzea gaiari, ez? Ikusi dugu pandemia honek gainera zein gogor eta gupidagabe jo dituen adineko personak eta zarretxeak, ez? Eta ikusi dugu gainera, dena gelditu behar izan den garaian, justu zaintza lanak izan direla gelditu etzen hori.
eta zaintza lanak zer beharrezko diren bizitzaren sostengurako. Baina bizitzaren sostengurako ardura oraindikan ere erabat feminizatua dagola eta gainera azken urteetan erabat arrazializatua, ez. Eta beraz, nik uste dut guzti honek erakutsi duela 20. mendeko gizarte honek duen erronka nagusietako bat justu hain zuzen ere horixe dela, ez. Zaintza gaur egungo zaintza eredua aldatzea, edota ez, orain dana ekosistema omen, ekosistema berri bat eraikitzea tokian toki, ez. Eta guk, helburu horrekin heltzen diogu parte hartze prozesu honi, Usurbilen eraiki nahi dugun zaintza eredu berri bat eraikitzeko, ez, guk gure buruari sinpleki galdera hau egin nahi diogu, Usurbilen nola zaindu nahi dugun, hori ere importantea baita, eta baitaren nola zainduak izan nahi dugun, eta horretarako ze konpromiso hartzeko pres gauden pertsona bezala, komunitate bezala eta erakunde bezala, ez. Jakin badakigu nekez eragingo degula lan merkatuan, baina behintzat eremu komunitarioan eta eremu publikoan eragin dezakeen eredu bat sortu nahi dugu, benetan justizia sozialean eta ongizate komunitarioan oinarrituta. Beraz, parte hartze prozesu hau den gakoa edo motorra talde motor bate izango da, guk zaintzari ikuspegi integral eta oso batetik heldu diogu, eta alde horretatik anitza izango da parte hartzea, ez? Alde batetik erakundeak, guretzako bai Usurbilgo udala, ikuspegi teknikotik, gizarte zerbitzuen departamentuak parte hartuko du, eta noski hautetxiok ere, Osakidetza, guretzako ere klabe importante bat, une oro esaten ari garen, eredu berri horretan persona ardatz izateko, bere zaintzak bere etxean bertan bermatzeko, zer nolako garrantzia duen koordinazio soziosanitario hori, eta berez guretzako Osakidetzak parte hartzea bade importantea, eta dudigabe foru aldundia bera ere. Bestalde batetikan, sektore honetan alderdi ezberdin ere, alde batetik enpresak, gure herrian zaintza lanak esleituta ditugun enpresetako ordezkariak, langile profesionalak, bai Usurbilen edo Usurbildik kanpo lanean ari diren, arlo honetan lanean ari diren personek parte hartuko dute, eta baita ere, lehen esaten nuen bezala, migrazioaren bizkar ari gea erantzuten gaur egungo gizarteak dituen zaintza beharrei, eta emakumeak gehienak izaten dira, emakume migranteak, eta beraz emakume hauek ere bere tokia izango dute talde eragilean, baita ere senideak, familiarrak, gaur egungo zaintza eredua nagusiki eredu familiarroa da, familiaren esku jarraitzen duen ardura bada, eta beraz, senideek ere parte hartuko dute, erabiltzaileak, askotan adinako persona hitz egiten dugu, beraien autonomia bultzatzeaz, sujeto aktibo izateaz, horretarako hitza eman bertzaile ere lehen momentutik, eta baita ere komunitatea bera, ez, gure herriko elkartetako ordezkariak ere, eta baita ere mugimendu feminista. Guretzako, esan bezala, talde honen osaketa importantea da, parte hartzean hitza da, ikuspegi integrala da, eta horretaz aparte ere importantea da guztion arteko konplizidadeak eraikitzea, eta zergaitik ez guztion arteko aliantzak ere eraikitzea, nor bere aldetik aritu baino, elkarrekin aritzeko, konplizidadeak eta sinergiak josteko, eta esan bezala, espero dugu ere prozesu honen emaitza hori izatea. Esan, lehen bileraia astelenean daukagula, eta esan ere prozesu honen gidaritza Matia Institutuak eramango duela, guretzako prozesu honetarako berme bat, garantia bat, izan ere, Matia Fundazioan aspaldidanik ari direlako, hain zuzen ere, zainketen ikuspegi berri bat lantzen, horren inguruan gogoetatzen, eta esan bezala, bide guzti honetan Matia bezalako instituto bat bidelagun izatea, guretzako bada, zortekoa gerala. Horixe.
honen inguruan? Batzalik nago guzteik? Eskarrik asko guztioi. Venga, listo. Ni barik.